Eta askotan, kasu gehienetan, helburu batek adierazle bat baino gehiago erabildu. Hori nahi neban galdetu. Izan beste, nik egin gota izan beste zalantza garrantzitsu bat talde desberdinetan, edo ikastetxe desberdinetan esan. Igual, batez plan estrategiko bat, edo landu dozuenok, edo beste dokumenturen baten, lehen aipatu dozuenetan, helburu estrategikoak izan, bai? Direla estrategikoak ez prozesu jakin batekoak, helburu estrategikoak. Eta, karo, helburu estrategiko horrek eduki behar du adierazlea bestela ez da helburua. Vale. Baina nik guk edo esaten genien azan. Baina helburu estrategiko hori betetzen ari garen jakiteko ala ez dugu bakarrik adierazle batekin identifikatuko. Agian behar ditugu izan adierazle ezberdin asko jakiteko helburu estrategiko hori betetzen ari garen ala ez, esaterako. Hori. Ez dakit emaitza akademiko erauntakoak hobetzea ez dakit zein portzentaitan edo tal, helburu estrategiko bat edo matrikulazioaren esaterako. Akaro, hori jakiteko betetzen ari garen agian, nortu informazio hori ukiko dugu adierazle desberdinetatik eta horiek etorriko dira askotan dituzuen prozesuetatik. Hau da, tutoretza prozesuko ze adierazlek eman aldizkigu pistak hori betetzen ari garen denez. Ebaluazio prozesutik ze adierazle erabiliko dugu helburu estrategiko hori neurtzeko. Ez dakit, familiekin dugun harremanetik adierazleren batek ematen digu pista helburu estrategiko hori betetzen ari garen arara ez, hori da lan zailen, hau da jakitea, helburu estrategiko hori betetzen ari garen ala ez, ze adierazlek emango digu horren informazioa. Eta horretorten da, lehen aipatu dena Josanek ez da, beti gorako lotura hori link hori. Eta hori izan, agian, zaiena suertatzen zena batzutan ulertzeko edo uztartzeko, eta logikoa da, erakunde guztietan gertatzen jaku eta gertatzen jake zalantza hori. Hau da, nik definitu ditut helburu estrategikoak, baina ez dakit ze adierazlek esaten didan betetzen naizen, baina ez kontua da askotan ez dela bakarra. Eta operatiboki egunero egiten ari garen horretatik etorriko jaku horren betetze maila edo ez. Kasu askotan ez, kasu gehienetan. Gertatzen jatzuen, talde batzutan suertatu zen galdera edo arazo hori. Hau da, nik helburuak baditut identifikatuta, baina ez daukadana da, zuk esaten zen duna. Adierazle, ez ditut gero identifikatuta, adierazleak ditut, kontroleko adierazleak prozesuarenak. Ekintza bat bete dan ala ez, edo era horretakoak, baina ez estrategikoaren lotuta. Eta horrekin jarraituz, claro, izkata zaitu, kasu askotan ez, kasu gehienetan. Kasu gehienetan, adierazle bat baino gero, ez bakarrik lerro estrategikoa, baina lerro operatiboa, prozesutan bai. Eta lasaitu apurtzuet, zientifikoki dago demostrauta, ez dagoela adierazlerik hori, mirlo blanco, justu, ez que bakarrik zenbakidunak, esan nahi du, zenbat jende gaude hemen, eta izoren emakume, kontagai diren gauza horiek, bai, dira, adierazlea da, irrefutable, ez? Baina beste kasu guztietan, orduan, neurgaiok adierazleak dira, bueno, nola esan, aproximazio bat. Neurtzen dugu, baina nik bite esaten dut beste arlo batzutan, da oso kuriosoa, ez askotan ez dakit, ez zuek, baina hementik kanpo, bituratzen da semea gola etxera, esan esko etortu dut, 6,5 matematiketan. Bueno, matematikaz, baina lortut hori filosofia. Ostras, zela neurri daiteke. Ostras, berdin da, ez gauza bera da. Ez da zehatza, ez da, bueno, nota baten aurrean, atzean, barkatu, dago talde bat, asmatu duela froga bat, danok pentsatzen dugu, frogaren arabera, erdia ondo egiten baduzu, kontuan izanik korrekzio kriterioarekin, erdia egiten baduzu, horrek esan nahi dut, badakizula nahitu.
dana egiten baduzu primeran, eta erdia baino gitxago egiten baduzu, txartu. Ostras, hori da objektiboa? Bai, da objektiboa. Ez da irrefutable, ez? Bakarrik zenbaki duna, zenbatzen bada, kentzen eta zakitzen, hori baino. Beste kasu guztietan, adierazla da aproximazioa. Horrexegatik, garritu kasu gehienetan, adierazle bat, baino gehiago. Eta, mesedez, kontuan esan idala, neurketa bat. Neurketa bat. Importantena da, helburua. Adierazla da, erramenta bat, helburu hori, kontestu baten jartzeko, eta adierazleak bete garritu kondizio pare bat, eta betuko lagun minutuka. Alde batetik, izan behar da baliagarria guretzat. Adierazle bat jartzen da, helburu baten ondoan, gai esateko, aurrera emateko helburu hori, eta erabakiak hartzeko. Orduan, izan behar da baliagarria niretzat. Bale? Bale este indikador? Sobraz. Baliagarria niretzat erabakiak hartzeko, eta baliagarria izateko normalean bete behar ditu. Denboran zehar, konstantea izan behar da. Iaz eta aurten edo hiero egiten dut eta mantentzen da, konstante hori, denbora izan behar da. Eta ere, neurtzen dut gela honetan, eta beste gela honetan, eta beste honetan, eta izan behar da konstantea ere, esparru ezberdinetan. Hori bete behar du, baina izan behar da, importantea edo baliagarria niretzat. Adibidez, oso kasu kuriosoa da, enpresa gehienetan egiten dute bezeroen inkestak eta zakizer, kasuan ezberdina da, baina imaginatu bengo enpresa industriala. Eta eskerin askotan aurkitzen dut da. Eta hemen zer da, ez bezeroena zertasuna, eta inkestak, eta posik dauz bezero, ez dakik gupen, hemen dago inkesta, emaitzaren daukazue adierazlea, baina eske inkesta, ez dakigu, ez dute erantzute, eta ostras, eta zertako jartzen duzu. Hombre, eske adierazlea da, ostras, baina zuretzat ez badabala egirra zergatik jartzen duzu. Eske eke ponen. Zertarako. Gogoratu hori zertarako. Agian, oso balegarria da, galdetzea zuzenean bezeroi. Eske inkestak ez dira oso aproposak, galdetu. Eta balegarria duri, zuretzat bada, bai. Eta askotan, importanteagoa da, ez dakit, hiru bezerokin hitzeitea, inkesta txarto bat, orduan. Beste puntu importante bat, lehen komentatut zerbait neuruz, helburua